Troposfera. Euskal Meteorologia Agentziaren podcast ofiziala. Haur bati zerua margotzea askatzen badiogu, ziurrenik urdin kolorekoa margotuko du. Agian, hodei zuri batzuk gehituko dizkio eta kolore horiz eguzkia jarriko du hortxe margoaren goikaldean. Eta orain, ilargia pintatzea eskatzen badiogu eta irudika dezala nolakoa izan daiteken bertatik ikusten den zerua, zein kolore uste duzu aukeratuko duela? Gogoratzen dituzue astronautak lehen aldiz ilargira iritsi zireneko argazkiak? Gogoratzen duzue zeruaren kolorea? Bai, beltza zen, naiz eta egun argiz egindako argazkiak ziren. Zeruaren kolorea urdina izan daiteke, beltza, laranja kolorekoa, troposferako atal honetan guzti horren arrazoia azaltzen saiatuko gara. Lurra planetako zerutik abiatuta ilargira joango gara eta handik eguzki sistemako gainontzeko planetetara ere egingo dugu bidaia. Zatoz gurekin. Bigarren atala, zeruaren koloreak. Zerua ikuskizun bada, bizirik dagoen artelana. Hainbeste kolorea, hainbeste aldaketa, ni behintzat zeruari begira orduak egon naiteke aspertu gabe. Hirietatik alde egiten badugu eta denboratxo bat eskaintzen badiogu zeruari, hodeien joan etorriak ikusiko ditugu, mota eta forma ezberdineko hodeiak sortu eta desagertzen ikusiko ditugu, trumoi hodei ilunak, hortzadarra, tximistak, eta guzti horren atzean, zeruak arditzaken kolore eta koloretunu ezberdinak ere ikusiko ditugu. Artelan guztiek bezala, zeruak ere artista baten sinadura du. Kasu honetan, bi artisten sinadura izan ere, zeruari kolore bat edo bestea emango diona, bi artisten elkarlana da. Eguzki argia eta atmosfera. Az gaitezen lehen artistarekin. Eguzki argia, eguzkitik iristen zaigun energia da eta oso modu berezian transmititzen da, aldi berean partikula eta uina delako. Giza begiak argi horren zati bat bakarrik ikus dezake, argi ikusgaiaren espektroa edo argi ikusgaia deitzen dioguna. Gure begietako erretinak argiaren uhin luzera desberdinak jasotzen ditu eta ondoren gure burmuinera transmititzen dira. Gure burmuinak uhin luzera bakoitza espektro ikusgaiaren kolore desberdin gisa ikusten du. Horrela, gorritik hasita, uhin luzera handiena duena, laranja, horia, berdea, urdina eta morea, ikus dezakegun uhin luzerarik laburrena, ikusten ditugu kolore guzti horiek, hau da, hortzadarraren koloreak. Kolore guzti horiek elkartzen direnean, kolore zuria dugu, argi zuria, eta argirik ez dagoenean, orduan beltza dugu. Hitz egin dezagun orain artelanaren bigarren artistari buruz, atmosferari buruz. Nitrogenoz, oxigenoz, neurri txikiagoan beste gas batzuez osatuta dago. Partikula seki txikiak ere aurki ditzakegu, hala nola, hautsa, area edo kutsadura bera. Eguzki argiak atmosfera zeharkatzean konposatu horiekin talka egiten du eta orduan sortzen dira kolore desberdinak. Really dispertsioa izenez ezagutzen dugun fenomenoa gertatzen da. Argi gorriaren, laranjaren eta horiaren zatirik handiena atmosfera zeharkatzen du, ia oztoporik gabe, uhin luzera handienekoak direlako. Baina uhin luzera laburragoko argiaren zati handi bat, argi urdina, erraz akabanatzen da atmosferako gas molekulekin talka egitean, batez ere nitrogenoarekin. Horregatik, egun garbi batean zerua urdin ikusiko dugu, erraz dispertsatu den argia delako. Zerua ez da beti urdin ikusten, eskerrak, bestela edertasun handiko momentuak galduko genituzke. Ilunabar gorrizka horiek izugarri gustatzen zaizkit, zein baino zein ederragoa. Hori bai, adi egon behar gara, bestela erraz galduko ditugu izan ere, minutu gutxiko ikuskizuna da. Egun sentiaren bueltan eta ilunabarraren bueltan, egunean bi aukera ditugu. Egunaren lehen eta azken orduetan eguzkia zeru mugatik hurbil dago eta posizio horretatik haren izpiek bide luzeagoa egin behar dute atmosferan barrena, gure begietara iritsi arte. Eguzki argiak distantzia luzeagoa egiten duenez, molekula gehiago aurkituko ditu bidean. Beraz, sakabanatze handiagoa gertatuko da, bidean kolore urdina galtzen joango da eta uhin luzera handienen koloreak ikusiko ditugu, gorria eta laranja hain zuzen ere. Egun batzuk, beste batzuk baino ikusgarriagoak dira eta horretan hodeiek ere laguntzen dute.
Badakizu hego-haizea dabilenean gurean forma ezberdinetako hodei altuak sortzen direla, horien artean hodei lentikularrak. Horiesek dira niri gehien gustatzen zaizkidan egunsenti edo ilunabarrak. Zeruak berak sua hartzen duela ematen duenean. Zoragarria ezta? Zeruak lurrean har ditzakeen koloreak aztertu ditugu. Urdina eta laranja edo gorriska. Baina ez da gauza bera gertatzen espazioan. Jar dezagun adibide gisa ilargia. Astronautek 1969an ilargiaren gainazala zapaldu zuten uneko argazkietan, zerua erabat beltz ikusten zen. Naiz eta egun argia izan eta ilargia bera argituta ikusi. Izan ere, lehen aipatutako bi artistetatik bat falta da, atmosfera. Ilargiak ez du atmosferarik eta beraz, eguzki argiak ez du molekularik topatzen bidean. Argia ez da sakabanatzen, ez da islatzen eta ez du elementurik xurgatzen. Oztoporik gabe bidaiatzen du hutsean zehar. Beraz, ez dugu argirik ikusten, atzealde beltz bat besterik ez. Hori bai, atzealde beltz horren gainean puntu distiratsuak daude, izarrak, planetak eta zeruko beste objektu batzuk. Egin dezagun orain bidaia luze bat. Joan gaitezen eguzki sistemako planeta guztietara. Eta ikus dezagun zein koloretakoak diren haien zeruak. Esan dugu kolorea atmosfera dagoen ala ez eta haren konposizioa zein den araberakoa izango dela. Beraz, ondoriozta dezakegu planeta bakoitzean zerua kolore desberdinekoa izango dela. Az gaitezen Marten. Atmosfera du, bai, baina oso fina da. Zerua batez ere gorriska kolorekoa da, baina kasu honetan haize bortitzek arrotzen duten hautsaren ondorio da. Egunez beraz, zerua gorri kolorekoa da, eta bitxia bada ere, egun sentian eta ilunabarrean, Marteko zerua urdin ikusten da. Artizarrean, zeruaren kolorea ez da asko aldatzen eta esan liteke etengabeko egun sentian edo etengabeko ilunabarrean dagoela. Hau da, laranja kolorekoa ia egun osoan. Horren arrazoia da, artizarrak oso atmosfera trinkoa duela eta eguzkizpiek nekez gurutzatu dezaketela. Jupiter eta Neptunoren zeruak gure zeruaren antzera urdinak dira, baina kasu horietan urdin kolorea ilunagoa da. Saturnok bere atmosferan amoniako kristalak dituenez, bere zerua kolore horikoa izango litzateke. Uranoren zerua urdin berdeska izan daitekela uste da, atmosfera osatzen duten metano molekuletan urdina eta berdea sakabanatzearen ondorioz. Merkurion ilargian gertatzen den bezala ez dago ia atmosferarik eta beraz, zerua bertan ere beltza da. Beltza, urdina, gorriska, laranja, horia, eguzkizpien eta atmosferaren arteko jolasak sortzen ditu kolore ezberdinak eta 11 artelanen inspirazio dira. Van Goghen kuadroak ikusi besterik ez dago, bere estilo impresionistarekin gutxik bezala, zeruaren mugimenduak eta koloreak jaso zituen eta hain zuzen ere kolore urdina bihurtu zen bere nortasun zigilua. Troposfera. Euskal Meteorologia Agentziaren podcast ofiziala.